Niretzako ekitaldi hau izen da zer berria. Oso ondo dago lelako ekintzak egitea, ze azkenean kontzientzia gero eta gehiago egiten handiagoa, eta zelako gauzak gertatu aldien egunero gogoratzea oso ondo dago. Jakin behar duzue, aurten eta 21 be, izugarrizko istripuak egon zirela, batez ere motorrekin. Etxetik hurbil gertatzen jatzu eta askotan ez gara konturatzen, eta igual pentsa baino istripu gehiago gertatzen dira gure hurbiltasunean. Erabiltzen dauz irudi grafikoak, adibidez, istripuen irudiak ikuste oso zer aljatzen pasa. Esan aldotzue, baina ikuste oso nien da, zer pasau aljate. Jate gogorra ikustea osakidetzan gure, jente gaztea, zeran egon die gutxinak egiten rekuperazioa, eta azkenien nonor hil egiten bada ez du traumarekin bizi behar, baina iruditu jate igual beraientzat oso gogorra izango zala traumarekin bizitza eta aparte beraien fisikoa aldatu eta galditzea. Ekitaldia oso interesgarria iruditu zait, ze azkenien gure adineko jende asko orain ateratzen du gidatzeko baimena, eta jakin behar da bi apur bat zer pasatzen da alkohola, drogakin eta holan. Zure izena mesedez? Eneko. Eneko Nidami. Eskerrik asko. Hemen egoteagatik. Ia, badakizu zeintzuk diren trafiko istripu gehienen atzean dauden kausak? Alkohola eta drogak. Bai? Besteren bat mesedez? Venga, Motorrak. Baita ere? Eskerrik asko, Eneko, txalo bat! Nire dute oso ideia ona azkenien erakustie aurkezle izetie horrek muñekuek erabiltzen da bizenak istripuentzako eta okiteko segurtasunak kotzietan, ze azkenien, ez 10 pertsonak, baina azkenien 10 sufritzen da bienak istripu eta erakusti holan eta gero esatie gu bai gara, gu aldia ez ordezkatu, baina gu pertsonak ezin gara ordezkatu orduen irudiat oso ideia ona. Eta dauela oso ondo, teknikamente dauela oso ondo pentsatuta. Bai, nik uste dut historia batzuk gogoratuko ditu dela. Nire ama zigarro bat hartzera joan zen, eta nik betiko ama, ezer, ezakizer, eta burua altxatu zuenerako ia kamioi handi baten kontra jo genuen. Nik otxetik amilduta atena nintzen, eta hori, ikusten duzuena. Nik esango nizuen, gaztiei eta nausisei bai. Gaur egune jentia oso azkar bizi gala, beti guaz gure bolan esaten dana, gure barruan, gurekin pentsatzen, beti presaka, beti dana, eta harreta danak gitxi dira. Trafikoko seinale danai kasuin, dano dakigun zer dan stop bat, bai bizikletan guazenian, bai eskuterrakin guazenian, danain, ze minutu baten zure bizitza aldatu leke. Nire ustez, zerbait beharrezkoa da eta emotiboa iduritu zaitere. Ni autopista adibidez askotan gulasoak idatzen edan alakoa eta ezagak konstiente zelako arriskoan jartzen zaien. Berdin da, hartzen bauzuzuk kotzi edo hartzen bauzuzuk lagunek edo bazauzuzuk aletik pasau aldiatzu edo zen momentutan. Argi dago ez berak ez nik ez kamilariak ez genuela istripura gertatzea nahi izan, despiste bat izan zen, baina despisteak errepidean oso garesti ordaintzen dira, eta gero ezin duzu atzera egin eta gauzak beste modu batera egin da dagona eta kitxo.